60. ariketa honetan, esaten dugute kalkulatzeko xaren funtzioan logaritmo batzuk jakinda karen logaritmo martarra x dala. Orain arte egin dugun moduan, propietateak aplikatuz, agintzen diren logaritmoak desegin eta karen logaritmoaren main page, kasu honetan, berretzaile hau bidertzen ateratzen dugu kanpora, eta orduan logaritmo k x denez, 2x emoten dago. Bigarrena, logaritmo k zati 100. Hau da, logaritmo k kenketa, zatiketa kenketa, logaritmo kenketa bihurtzen da, eta logaritmo martar 100 da 2, beraz, logaritmo k x denez, x ken 2. Eta amaitzeko, logaritmo erro hamarka. Gogoratu, erro bat logaritmo baten barruan dagoenean, errotzaile izendatzearen ipinita ataratzen da bat zati hori. Errotzailea 2 denez, logaritmo hamarka. Hemen, biderkaketa bat daukagu. Bat biren, kontuz, hauze batuketa bihurtzen denez, bat biren batugai 2ekin junin behar da. Logaritmo hamar, gehi, logaritmo k. Eta honek zen bada, honek balio dau, bat biren, bat gehi x. Hau da, x gehi bat, zati 2. Bale?